Garri dute larrialdi zerbitzuek. Zenbait helikoptero ari dira sua itzaltzeko lanetan. Erantzi dutenez, espero dute Laster erdiestea sutea itzaltzea. Urtegiko ura baliatzen ari baitira zeregin horretarako. Alarmak piztuak dira. Zabalotako informazioen arabera, sugarrek urtegiaren eskuineko aldeari eragiten diote. Gainera, egun gutxitan Leireko mendikatean izandako bigarren sutea da gaurkoa. Oraindik ezin dira neurtu asteburuan Nafarroan piztutako suteek eragindako kalteak. Hainbat udalerrik hustuta jarraitzen dute eta larrialdietako dozenaka kide ari delanean. Eta herritarrak hondamendiaren lekuko ikusitakoa sinistu ezinik daude. Azken hamarkadetako suterik larrienak 100 hektariak kiskalita, kalte materialak eta atsekabea utzi ditu. Gabon guztioi, Udane Arreo lankidea izan da Erreniegan. Bertan da uneko foku nagusitako bat, egoera oraindik delikatua dela aitortu du Nafarroako gobernuak. Udane. Suteek Nafarroan jarraitzen dute, asteburuan Ezkaba menditik hasi eta Baltirraraino suteek hartu zuten ia Nafarroa erdia, eta une honetan Errenegan aurkitzen gara. Errenega mendian ikusi dezakezuen hemen atzean, suak hartutako ingurua dena kiskalita dagoela hemen atzean esaterako, une honetan ikusten dugu oraindik itzali berri duten kea hemen darioela, eta foru erkidegoko poliziak adierazi digu une honetan lurra freskatzen, bustitzen ari direla, itzali berri duten sua berriro piztu ez dadin. Nafarroako gobernuak lasaitasuna eskatu die herritarrei. Une honetan hemengo errepida moztuta etenda du poliziak, baina lasaitasuna eskatu die herritarrei. 14 herri inguru hustu dituzteia da, bertako herritarrek etxetik kanpo pasa dute asteburua eta azkeneko gau hauek, eta bertatik 800 bat herritarrek euren etxetatik kanpo egon behar izan dute, eta une honetan lasaitasuna eskatu die herritar guztiei. Foru erkidegoko egoera, une honetan Baltierra eta Errienega dira kezka nagusiak diren puntuak. Une honetan horiek dira kontrolpean ez dituzten inguruak, baina esan bezala lasaitasuna eskatu diete herritarrei, eta ingurua benetan tristea, benetan horrela ikustea, denak kiskalita topatu dugu une honetan, eta ezin izan gara gehiago hurbildu esan bezala. Errepida eten baitute bertako poliziek. Poliziekin batera militarrak ere ikusi ditugu, suhiltzaileak denak sute hauei aurre eginez, eta bertan topatu ditugu Cruz Rojako voluntarioak ere, langile horiei ura edozein janari euren eskuetara jartzen eta laguntzen. Iñaki Toi suhiltzailearekin ere izan da Udane Arreo lankidea. Ardenas ahora mismo, Valtierra hay un foco nuevo con Cabrita. No sé si pertenecía a eso o es nuevo. Es lo que te puedo decir. Y el resto de ahí, vamos a decir, de Ardenas hasta la Sierra de Alay, descontrolado. Lo principal es salvar personas y poblaciones. El resto, pues, aunque la gente pueda parecer mal, pasa a ser secundario. Tenemos que priorizar eso. ¿Va mejor? Sí. Poco a poco, bien. ¿Más medios? Sí. Pero no podemos garantizar más. Beroak eta hegoaldeko haize zakarrak Nafarroako suteak itzaltzea zailduko dute egoera larriagotuz. Aldaketa klimatikoarekin lotu du gurean gertaera Aitor Urresti EHUko energia berriztagarrietako irakasleak. Tamalez, normaltasun berria bezala, ez? Hainbat elementu lotzen dira kasu honetan, temperaturak globalak orokorrean goraka doazten heinean, bero bolada hauek gero eta ugariagoak izango dira, baina honetaz aparte baita ere guri gertatzen zaiguna da Saharako basamortua gero eta iparralderago dagola, Europan eta penintsulan ateetan, eta horrek baita ere aire beroa gero eta maizago helduko da guregana, ez? Eta ez da bakarrik aire beroa, baita ere aire beroa eta lehorra, ez? Eta horrek zuten alde asko egiten dago. Larun batean 15 herri inguru hustu zituzten sua hurbil zegoelako, eta horiei beste 4 geltu zitzaizkien gauean. Legardako sutearen hurbiltasunagatik, Artazu udalerria tartean. Bertan egoerak zaila izaten jarraitzen du, eta Lur Albizu bertako bizilagunarekin hitz egin dugu eguerdian.
goiz dela hitz egiteko horretaz, ez? Orain lehentasuna ahalik eta, zu guztiak itzaltzea eta hor jarri behar dela indarra. Hemen ja lasaiago dago printzipio zegoera, pues nire ustez faktore pila bat sartu dira jokoan, eta ez dakigu, ni ez naiz ausartzen asko esatera, ez? Baina ze prebentzio lan mota, ze neurri dauden, eta gero klima larrialdiak dituen ondoriotako bat ere hau dela. Orduan, izan da oso gogorra alde horretatik, zute guztiek izan duten tamainagatik eta suaren azkartasunagatik eta bereziki zenbat leku ikusten diren zutan Nafarroan. Gipuzkoako Arastortz mendian, Aralerreko Parke Naturalean larunbatean piztu zen suteak pizturik jarraitzen zuen igande arratsaldean. Hala ere egoera ezegonkorra izanik, erni jarraituko zutela gainatu zuten. Ataun, Lazkao eta Zaldibia artean piztu zen eta 25 hektarea erre zituen. Parke Naturalean eta ingurunetan, Aralar Bizirik elkarteak salatu du hegaztientzako babes handiko eremu bat erre duela zuak, eta jakinarazi du adituen arabera nahi da piztu zela zua. Bestalde, 112 lagun erreskatatu ditu Aitamarik Mediterraneo itsasoan, momentuz ez dute porturatzeko baimenik lortu. Ontziko kanpitainak portu seguru bat lortzeko tramiteak egin arren, ez du agintarien erantzunik jaso. Bada giroa gaiztotzen hasi da barkuan. Gaur goizean adibidez, erreskaturiko gehienek uko egin diote gosariari. Ez baitute janarinik nahi, Italiara joan baizik. Hori azaldu digu Izaskun Arrieran Aitamariko erizainak. Egia esan, tentzioguneak gehitzen doaz, orduak aurrera dogia zen enean, atzotik zenbait arazo izan ditugu. Kultura ezberdina ditugu, beraien arteko arazoak, liskarrak, baina batez ere, Sikilia aurrean ikusten dute ez daukiela aukerari bertara heltzeko, eta horre beraiengan, tentzioa eragiten du. Gaur goizean, gosaria prestatuta gero, ia gehienak izezkoa eman dute gosariari, ez dutela ezer jatekori nahi, baizik eta beraiek Italiara heldu nahi dutela. Baskarian ere berdin gertatu da, baina beraiekin hitz egin da gero, behintzat zenbaitzu lortu dugu bazkatzea. Errefuxiatuen nazioarteko eguna da gaurkoa eta gaurko egunean protestak egin dituzte diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatuz. 2021 bakarrik gutxienez 2126 pertsona hil zirela Espainiako hegoaldeko mugan salatu dute gainera. Bestelakoan, Frantziako Asanbladarako bozen bigarren itzuliak espero gabeko emaitza eman du Pirinio Atlantikoetako laugarren hautez barrutian. Iñaki Etzaniz, Nupezko hautagaia gailendu zaio Anik Trundai, Ensembleeko hautagaiari. 89 botoren diferentzia izan da bien artean. Hala ere, Emmanuel Macron aldeko hautagaia nagusitu da Ipar Euskal Herriko zatian, eta Frantziako ezkerraren aldekoa bihar noan. Lehenik erteko gauzak bizikitinke izan diela eta golesmenak emaiten dutala nik Iñaki Etxanizi, seurre denak hola da, hemen eskolegian haintzinean nintzen, untxan zinean, baina biharnesako aldian ez, eta olorenek du diferentzia egin, eta jendeak hautatu dute, errespetatzen dut. Etzaniz diputatu berria da Lazerre eta Brurekin batera. Eguzki Urteaga, EHko soziologia irakasleak aztertu ditu datuak Eguerdiko magazinean. Argi dagoena da, EHek jokatu duen papera ezinbestekoa izan dela, kontutan izanik lehen itzulian 10% eskuratu zuela, barruti oso, baina Ipar Euskal Herrian 18% ere eskuratu zuela, eta naiz eta EHek ez zuen boto konsignarik eman bigarren itzuliari dagokionez, hala eta guztiz ere erakutsi zuen, hurbilago sentitzen zela Etxanizetik ez eta Trundaitik, eta horri gehitu behar zaio ere, Egoitz Urrutiko Etxeak hautagaiak alegia esan zuela, bigarren itzulian Etxanizen alde bozkatuko zuela. Argi dagoena da, Etxanize kanpainan zehar, bai lehen itzulia baino lehenago, eta baita bi itzulien artean, adierazi duela, baina eta berriro, sentikortasun bat daukala, Euskal Gaien inguruan, eta bereziki, Euskarari dagokionez, edota bake prozesuari dagokionez.
Politikan ere, baina nazioartean Gustavo Petro izango da Kolonbiako hurrengo presidentea, botoen 50,44 eskuratuta. Haren lehiakide Rodolfo Hernández eskuindarra 3 puntura geratu da. 200 urtez eskuineko gobernuak eduki dituzte Kolonbian eta lehen aldiz ezkerrak gaindi aginduko du herrialdean. Nazioarteko gaiekin jarraiki Andaluzian ere ospatu dira bozak bark eta PPek gehiengo osoa lortu du. PSOEk inoizko emaitzarik txarrenak lortu ditu. Ezkerreko alderdiek banaketa ordaindu dute. Ultraeskuinak ez du lortu gobernurako ezinbestekoa izatea eta Ciudadanos parlamentotik at geratu da. Ondorioz azken legebiltzaldian Andaluziako presidente orde izan den Juan Marinek dimisioa aurkeztu du. Ikusmin handia zegoen eskuin motorreko Vox alderdiaren inguruan, espero zelako emaitzak asko hobetzea eta ezinbestekoak izatea PPrentzat gobernatzeko. Azkenean ez da halakorik gertatu, PPren emaitza honek eraginda, 2 eserleku baino ez dituzte irabazi eta 14 diputatu izango ditu Voxek. Bestalde, Irati Egibarrek, Irene Salduak eta Ekine Aizkorbek periferiaren mugak izeneko dokumentala eta ikerketa lana sortu dute. Euskararen askotariko errealitate sakontzea izan dute helburu gainera eta gaur bertan, Hamaika telebistan dokumentala estrenatuko da gaueko 10:00 eta lana hitz egiteko Aizkorberekin egon gara eguerdian. Ikusten dugunean Euskal Herriko mapa ez dela hori muga hortako periferia, baizik eta euskarak baduela beste periferia handiago bat. Sartzen duela bastante leku gehiago eta nik uste ez dagoela zehaztua, ezin da zehaztu benetan zein den periferia hori, batzuk uste dute bat zaraitekela eta beste batzuentzat beste bada. Eta besterik ez gure aldetik lehen esan dudan bezala gaur 10:00 Hamaika telebistan periferiaren mugak izeneko dokumentala estrenatuko da eta horrekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera egin dugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normalan bezala igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxe honen zer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan, jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Eta
egunero legez elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrietan aditu